azkenaldi honetan asko komentatzen ere bezala guk ere berria jaso dugu, eta berria da euskal preso politiko guztiak euren etxetatik 250 kilometrotako espetxetan kokatu nahi dituztela, eta guk horrekin esan behar duguna da, ez daukagula inongo berririk, ez espetxetan, ez eta ezker abertzalan kalean ere ez, eta guk ere oso argi daukagu gauza bat. Bere garaian, bai PNV-ek eta bai gobernu espainolak sakabanezgeraren politika martxan jarri zuenean, interes politiko batzuengatik jarri zuten martxan, eta gaur egun ere 250 kilometrotan kokatu nahi izateak ere interes politiko garbi batekin jartzen dutela. Bai, eta interes politiko garbi hori kolektiboa ustea da, kolektiboari min egitea da, baina guk argi daukagu kolektiboa inoiz baino indartsuago da bilela, kolektiboa ez dutela haustuko, beraz kolektiboa irabazle ateratzen dela. Guk presoak Euskal Herrian nahi ditugu, guk ez ditugu 250 kilometrotan nahi, baina egia da ere, ahalik eta min gutxiago senidentzat izan, askoz ere hobeto. Egia da ere, saka honetako politikak min handia egin duela senidengan, batez ere bidai luzeak izan da kotxe istripu asko egon direlako, eta batez ere datu importante bezala saka honetaren politika martxan jarri zutenetik gaur egun bitarte 16 senide hildako izan ditugula kotxe istripuetan, eta guk argi daukagu saka honetarekin amaitzera goaz eta amaituko dugu.